Gaur da lehen eguna. Horiek dira zure ikasleak. Nor da hau? Jon da. Zer iruditzen zaizu ikasi gabe eta kikarra eginez euskaraz hitz egiteko aurten gurekin etortzea? Erantzun zerbait. Lotxatia da, ez du hitz egin nahi ezagutzen ez duen hizkuntzarik. Ez daki euskaraz. Ba, gaski. Euskara ikasteko, euskara ikasteko! Uste dugu nahi duela. Ederki. Hemen ez dago neskarik, Bai, ni neska naiz. Egia da. Elkar ezagutzen dugu. Nekane! Genio txarra dakoa. Hau hostia. Nik euskeraz ikasi nahi dut. Baina horrela jarriz gero euskaltegi berrira joango gara. Non da euskaltegi hori? Beste auzo batean dago. Baina, non? Hurbil dago. Gertu. Gertu. Esan hurbil. Euskaltegi hori. Ez da abekoa? Ez. Bai. Bengo, guazen! Abekoa da, ez daukat giltzarik. Beraiek ez dakite. Begira, aekakoa.